zuten gure inauterizale kabialaiko kultura zein izendatu dugu los chicos del gure kaiot. Zaila da bere ibilbidea eta ekarpena laburtea eta adieraztea, baina gauza batzu aipatuko ditugu. Es un grupo de amigos que empezó a participar en nuestro carnaval en el año 1962. Bere ibilbidea gaur egun arte luzatu da, eta gelditzen direnen artean jarraitzeko asmoa dute. Zuen parte hartzea izugarria izan da, eta horrelako pertsonekin badakigu gure inauterie beti bizirik jarraituko dutela. Eskarrik asko zuen ekarpenarengatik eta segi aurrera. Compañeros de Charlie. ¡Yeah! Oye, debajo de esta capa estáis todos y todas, ¿eh? No yo solo, ¿eh? Arkate jauna, eta kari alai bazkidekoa. Gure kari alai, elkarteko mutikoek, benetan eskerrak emate dizkizuegu. Opari hau eta omenaldia dutiatik. Guk hau, 2016ko ostegun gizen honetan gutunak izendatuak izatea, gutzako benetan zoragarri izan da. Mila esker, nahezi dute irrintzi bat. Eskerrak eman nahi dizkiegu baita ere, gure ande, gure emazte guztiei, lan asko egin dutelako gurekin, baita ere lagune eta hemen dauden guztiei. Urte guzti horietan, berrogeita hamalau urte horietan, gutxi gora bera 60 pertsona ibili gara bataz beste. Horietatik 15 falta dira, eta 15etik 5 kaiolakoak gure lagunak eta oso inauterien zaleak ziren. Juanito Txetxipia, Pablo Arzuaga, Enrique Loinaz, Vicente Urbistondo eta Luis Mari Urgoiti. Beantzako irritzi bat. Kaiolako abestiak, gu kaiolakoa nola geran, kaiolako abestiak sarreran esaten du, elkarterik sarrerena, umoretsuna eta alaiena. Hoi da guk egiten deguna eta hola jarritzeko asmoa dugu. Gora inauteria! Gora! Gora! Yeah.